Nik uste hartu behar direla zenbait neurri eskaintza handitzeko, beste batzuk prezioa merkatzeko eta beste batzuk ziurtasuna emateko batez ere alokairuan dauden maizterrei. Etxebizitza ere desmerkantilizatu beharko genuke. Erraztasunak eman ordez jabe handiek pilatzeko etxeen jabegoak nik uste zigortu beharko litzatekela fiskalki. Printzipioz ez dio ikutzen area tensionatuen izendapena jada martxan dauden pisuei, orduan galdetu beharko geniokena gure buruari da ea hoiekin zer egiten dugun. Pisu turistiko bakoitzak ekartzen du etxebizitza normal bat gutxiago egotea. Uste dut pisu turistikoak eraman beharko genituzkela zoru tertziariora hotelen moduan. Egin nahi duena pisu turistiko bat aurrera, baino ez dezala jan, ez dezala bahitu, ez dezala lapurtu etxebizitza ohiko bat. Ikusi behar dugu zenbait kontu etxebizitzekin lotuta daudenak kolektiboki defendatu behar direla. 2 urte eta erdi pasatu behar izan dira Gipuzkoan esate baterako alokairuak mugatu ahal izateko, eta gero Araban eta Bizkaian oraindik ez daude alokairuak mugatuta.